egitera dena. Bueno, adibidez, ni gogoratzen dut nola Maria Immaculada beste kolegio de monja zegoen eta igaldero jende gazteentzat egin zuten komedia. Eta komedia hartaraz, noski. Bai, komediaz gogoratzen dut nola gizonezkoa atera zuen orain bizi den emakumea oso zaharra dela, bigote dun, eta bai. Dena neska. Igual bat edo bi komedia, baina bai neska bizi jarri zuten gizonezkoa bezala. Santana, nazionaletan, eta gero beste monja Zailegi, Lizarra ondoan. Oso desberdina zen. Monjas, edo etxean. Jo nintzen nazionales delakoa. Udaletxean beko lekua. Eta garai hartan zegoen beste eskolapioz. Hori egon zen ikastola, orain dagoen ikastola. Ez gaztelania guztia. Debaklotua ez. Ez, baina ez genekien. Eta ez egoien giro euskaldun. Batxu eskuera basekien kanpotarra, kanpotik etorita, esan zuen, hori da Basko. Basko kontzientzia geneunka, baina ez euskaldun. Gaur badago giro hori, bai. Ez hainbat, baina badago ikastolatik. Gauza bada jakitea eta beste gauza da erabilera. Batua. Ikastola hasi zen gerra baino lehen, baina gerra hasi zenean ez dakit koronel batek edo militar batek bide bakatu zuen agur esan edo beste euskaldunak erabiltzea eta liburu guztiak, ikastolako liburu guztiak, euskarazkoak edo etxean dagoen arropa, euskaldunak edo beste instrumentoa agindu zuen multzo bat egitea eta han zua ematea. Eta baile dela era jantzia errezuten eta eramaten dugu txaleta estrellaz eta baskoz eginak eta baita ere errezkoak. Ikurriñako kolorezkoa, berezakoa ziren. Txistua, detekatuak ere eta Eza eskolan Euskarari buruz ezerrez izan. Eta maizua oso frankista dela. Liburua oso eskuindarra ziren. Yo soy español, goratzen naiz liburu bat oso importantea. Ipuin asko oso txarra kontatu ziren liburu horretan, adibidez, judeoek aurrei kendu diela bihotza eta oso hori eskolan. Bueno, kalean beldurra desberdina, gauza desberdina pentsatzeko, erlijioaren kontra edo desberdina, inor ez zuen, ezin zen hitz egitea. Izan zen, momentu honetan ez, baina gure gaztaroa, bai, hemen importante da Ama Virginia, Pugi Virginia. Bai, oso importante da herriko jendentzat, izaten dute, Virginia da importante da jarritzen. Hori jarritzen. Komertzio eta nekazarian baita ere, izan zen. Orain baino asko gehiago. Eta bazegoen larruzko kurtidores. Kurtidores oso importantea zen. Taller txikietan. Bueno, gehienetan industria importanteena da. Gutxitu da asko, krisis barruan gehiago, bai. Baina jende guztia, jende gehienetan industrialan egiten duten. Bai, zegoen taberna batxua. Gutxiago, orain baina gutxiago. Eta bazegoen ohitura bat. Nire aita positxero zen eta egin zuen etxean ardoa. Eta gero saltzeko jarri zuen palo bat, aro bat, eta aro
zapia txuria. Eta hori zen seinalea saltzen duen ardoa. Tura esagoa. Orain ere ez dago, egandu da. Bazegoen, Bai, katxetaz. Ibai ondoan, nola ditzen zen, zubi ondoan, taberna bat zaharra zegoen, eta bai, txikiteroa gehienetan han ditzen ziren. Bai, orain ez dago. Baina orain ja... Orain herrian. Nio gogoratzen dut, orain liburu denda bat oso ezaguna zen Ortigosaz. Ortigosaz, baskoz kontzientzia neukan, ara joan ginen erostera. Bai, nola inguruko herri guztiek etorri ziren ona erostera. Eta oso merkatu salea izan ziren egon. Erostera eta saltzera ere. Abereak, etxerriak, eta ostegunero etortzen ziren merkatura eta saltzen zuten hori gauza, etxeko gauza guztia. Dio gogoratzen naiz, Albarratik etortzen ziren autobus batez. Eta autobus atzean eraman remolke bat, eta han jarri zuten txerriak eta besteak. Lizarrara heldu baino lehen, zegoen etxe bat arbitrios deitzen direla. Eta ordaindu behar zuten, basaritarrak ordaindu behar zuten zerbait, zerga bat, txerria handiek edo ziren gauza saltzen. Bizarra baino saltzean baino lehen, zegoen etxetxo txikia eta han zegoen arbitrios esaten zuten. Eta hori izan zen zerga hartzeko. Nire larun batetan ez du gogoratu baino. Igaldero, musika zegoen plazan, eta atera ginen danta egitera umeekin. Osea, bizonarekin nahiz eta txikita izan, umeekin bailatzen. Forum Perantzan, zegoen kiosko bat erdi-erdian ez orain bezala. Eta han zegoen udaletxeko banda, musika banda. Eta han musika, eta han ligatzeko eta gindo. Hori izan zen gure ligatzeko izan zen. Nigo gogoratzen du, la novenan, eta enparantzan zegoen Eliza, geunden novena, eta zuten danda, eta handi datera dantatzera. Baina derrigorre zen hori joatea. Abuztuan. Herriko jaiak, ez dira Virginia eta Santua, ez. Virginia dauka bere jaia. Santua, noviembre. Leku guztietan normalki jaiak aldatu dira eguraldia ona ospatzeko eta batez ere espatzen dira udan. Importantea da merkatua, ostegunero ospatzen da, eta herrien jendea etortzen da. Eliza oso politaz. San Martin Enparantza eta txoko hori, erre jauregia, San Pedro Eliza eta Larrua kalea. Oso, niretzat, oso politika. Ni egon nintzen eta gogoratzen dut komediaz. Nire